zoritxarrez, denbora gutxi daukagu, gaia, unibertsitatearen barruan, gaia eta ermaigintza ematen du, gai zati txiki bada, baina ikusten duzuenez, gaia askotadako ematen du, orduan bermeido izlariei eskatzean, mesedez, denbora da mugatzea, eta galderetarako ere tate txikia da, baina errepikatzen dut asmoa daukagu argitaratzeko, eta zuek ekazpenak ere baldin badituzue eta bialtzen badiguzue, argitaratzeko moduan ikusten baditugu, argitaratuko gendituzke. Orduan, gurekin dago Lode Arneondo, jaia denok ezagutuko duzue, pedagogian aditua, bai irakasle, bai ikertzaile, ermaigintzan hainbat proiektutan aditutakoa, eta ukide moduan, gure zuzendaria izan zena, duela ez hainbeste. Oiko kolaboratzailea, eta jardunaldia diseinatu genuenean, eskatu genion pixkat ueutik eta pedagogiatik hurbilpen bat egitea gai honekin. Eta besterik gabe, zurea da hitza, ordu erdi bat gehienez. Eskerrik asko. Gaia hain da zabala eta herrigintza bera, hain da anitza, bizia eta ugaria gure herri honetan, eskerrak, eskatu behar dio dela Iñakiri mesedez eteten joateko. Naita ez dut idatzi, ointxe esan diot, ze bestela ateratzen zitzaizkidan hainbeste orrialde ezin nuela irakurri. Beraz, joan naiz sartzen diapoetan, ze ez du ematen ere, herrigintzak ez du ematen diapoetan dagoen espazioa betetzeko, gailendu egiten da, eta bai beraz barkamenak eskatu behar ditut aldez aurretik, ez direlako, ez aretelako guztiak agertzen, lagin bada bertan agertzen dena, eta pixka bat Pascalek esan duen hildotik, herrigintza finean dala norbanakoa, dala talde egiten gatxuena, dala biografikoa, neonek ere ibilbide hori egingo dut, biografikoa, baita ere nik gehien bizi izan duten alorretik, baita profesionalki, dala hezkuntza alorra, eta azpimarratuaz, hortan agertzen diren, hainbat logo, hainbat talde, hainbat izen, eta agertzen ez direnak beste hainbeste edo gehiago izanta, gizartearen beste alor alderdietan beste hainbeste gertatzen dela. Ni hezkuntza eta hezkuntzaren baitan hizkuntza eta kultura eta aipatuko ditut, baina horrek ez du esan nahi herrigintza hor dagoenik eta besteetan ez dagoena, ez hori da, nik bizi izan dutena, baina beste alderdietan, eta hemen bazaudete batzuk, guztiak zaudete herrigintzan eragile zaretenak, eta izan zaretenak, eta beste alor askotakoak ere bai. Azaldu nahi nuen, besteak ez ditudala aipatuko, ez dutelako tarterik, ez denborarik. Oik horrela esanta, hasteko eta behin abiatuko naiz hezkuntza formaletik, garai batean hezkuntza esaten zitzaion eskolari. Hezkuntzarekin ulertzen genuen eskola. Ikasi dugu hezkuntza dana dela. Eta hezkuntza dela eskola, eskolatik kanpokoa, nahi eta egiten duguna, nahi gabe egiten duguna, hau da herritar orok egiten duguna, gizarte primitibotik hasita. Hezitzaileak tribuko gainerako kideak ziren bezala, egun ere baditugu guraso, baditugu ikasle, baditugu irakasle, baditugu lagun, baditugu kide, baditugu gizarte kide eta abar. Eskolatik abituko naiz. Eskolatik abituko naiz eta nire biografia horretan ere 60. hamarkadatik abiatuko naiz. Alegia egun ezagutzen ditugun ikastetxe moderno, ikastola eredu modernotik abiatuko naiz eta neonek ere, argia, hemen du, neonek ere
horrela ikasi nuen, neonek horrela ikasi nuen idazten. Txotx zapaloiekin, lurrean eserita, eta maiuskulekin jakina, txotxoiekin zaila ziren minuskulak ikastea, gero pasatzen ginen Gorri Urdinera. Eta gainera, hau izan duzen ere lehen tituluburua, Xabier Txobera, hori baino zarrago bat, eta hemen txenago ni, hori naiz ni, 60. hamarkadan, hau. Ni naiz. 60. hamarkadako ez da eskola irudi tipikoa, ni ez nintzalako eskola tipiko batera joan. Klandestinitate garaiko 60. hamarkadako ikastolan eskolatu ninuten, hoiek ginen guztiak, eta argazki ateratzeko xixilu moduko mailak genituen normalean lurrean eserita egoten ginen. Baina garaian ez bezala neskak eta mutilak elkarrekin ginen, nahi genuen bezala jazten ginen, eta batetik bestera ibiltzen ginen. Eta gainera taldean geunden, ez geunden bata besteari bizkarra ematen, eta aurreratzen ditut hainbat pista, ezta? Hor, azpi izenburu bezala, jartzen dizuet, publiko barra pribatu galdera ikurrekin, euskal. Ez naiz hortan sartuko. Gero ikusiko dugu Euskal Eskola Publikoaren legea ezarri zenean hor zauri ugari sortu zirela, gatazka ikaragarriak daudela, gainditu gabekoak daudenak eta egun ezagutzen ez direnak, baina gazte belaunaldi berriak datoz publikotasuna aldarrikatzen eta hau eta besteat. Nola publiko hezkuntza sistema propiorik ez daukagunean? Nola pribatu hezkuntza sistema propiorik ez daukagunean? Jakina da, herri bezala, nahi dugula ahalik eta hezkuntza eredurik aberatsena, egokiena, zabalena, anitzena, autonomoena, burujabeena, guztientzat nik horrela ulertzen dut publikoa. Artean, alduguna egingo dugu. Akademiatik, gobernuetatik, urratsak ematen eta herrigintzatik dala azalduko dudana, besteek bide horretan urratsak eman ditzaten eta ematen ez direnak geurenetik sortzen ahalegin du. Hezkuntza legeadiari dagokionean, hor egin dizuet denbora lerro moduko bat, berdez aipatzen ditut EAN eta Nafarroako ere berdina da iparraldean, tamalez ez da urratxoiek ere ez dira eman legeen aitorpenetan, oaingoa da esatea, murgiltzea, askan egin daitekeela, publikoan ez, baina, bueno, Paskalek zion bezala urratsa da, eta zera fondo txuria dutenean pixkat Espainiako legediaren urratsak. Paralelo dijoaztenak, elkarri ere egiten dutenak, eta gurean ere zera markatu dutenak, guk daukagun hezkuntza sistema hori delako. Naiz eta autonomia estatutuari esker, eta elebitasun dekretuari esker baditugun eskumen batzuk hoietatik gainera portzentaia bat gure berezitasunekin ezartzeko. Eta gainera portzentaia horretatik 10 besterik ez dugu erabiltzen. Beste ikerketa batzun emaitzak dira horrela sartzen ditudanak. Aipatu 60. hamarkadako ikastola klandestino hori ez da berria, gerra aurretik dator, Elisabetek ere aipatu ditu, aurrekariak, baina nik hori aipatzen dut
gaur egun ezagutzen dugunaren adibidea delako, eta orduan klandestinitate horretan, dakizuten bezala, izan duzan herri ekimenetik sortuta jakina, euskaldunentzako pentsatuta, ez zegoelako aukerarik ez euskaraz, ez euskal kulturan hazteko eta hezteko. Horrek bere bidea egin zuen, 78an legeztatu egin zien, aro toleratua edo esaten zaiona. Zeran, 79an dagoeneko elkartzen hasten dira ikastolak eta federazioa sortzen da, eta hor agian aipatu dagoeneko 79an 54 ikastola sortzen direla pentsa zer den ikastetxe bat sortzea, beraz 54 sortzea eta arauetatik kanpo maila batean, zure seme alabak nora ezean sartzen dituzun horretan, dagoeneko 7.000 ditugu esperimentazio horretan. Eta 81 ikasturtean dagoeneko 65.000 ikasle. Eta 70 hamarkadan, tartean 2 urtetan pasatzen gera 7.000 ikasletik ia 12.000 izatera. Nola? Hain ginen denak euskaltzale, hain ziren gura goraso edo aiton amon guztiak euskaltzale, ausart, ez guztiak, bai asko. Ze gertatzen zen, orduan zeuden beste aukerak zirela. Eskola nazionala, ze orduan etzen publikoa, nazionala zen, eta arrotza zen. Eta bertara joaten ziren batarrik inolako baliapideik ez zituztenak edo beste salbuespen. Eta beste aukera zen pribatua, pribatu erlijiosoa. Eta populazioaren parterik handiena pribatu erlijiosora joaten zen. Eta pribatu erlijioso hori, salbuespen ere, hor berziki aipatuko nukenik agian lasailetarrak izan duzirela, garaian, euskeraz gehien egin zutenak, eta zera, zuten bertan eskolatzea, denak ezagutzen ditugu, herrietan, fraileak eta mojak. Eta zera hoietan guztietan, historia hoietan guztietan sartu gabe, gainera pedagogia atzerakoia, irakaslean zentratua, ikaslea etzen zer, eta ikastolek zer ekarri zuten. Euskaraz eta euskal kulturaz izatea gainera jende askorentzako ekarri zuen modernotasuna. Ekarri zituen pedagogia aktiboak, ekarri zituen orduan Europan mugitzen ziren ildo berritzaileak, ekarri zituen etorkizuna, ekarri zuen ilusioa, ekarri zuen beste hezkuntza eredu bat. Eta hori dela eta askok bat egin zuten. Hori dela eta hazkuntza hain handia izan zen. Ez bakarrik horregatik, baita parte hartzailea zelako, baita gurasoek bazutelako zer esan eta non lan egin. Bazutelako hitza, baino bazutelako ere erantzunkizuna. Berritzailea zen, diot, naiz eta irakasleak ez ziren munduko titulazio gehien zituztenak. Baino bai, ziren, implikatuak, kezkatuak, eta formatzera joan behar baldin bazuten, esate baterako Frenet metodologiatan Frantziera, bidaiak antolatzen zituzten eta bertako eskoletan hartzen zuten parte. Eta oraindik egun nik unibertsitatean, pedagogian, irakasten dut Frenet metodologia aurrekari bezala, aurrerakuntza bezala, eta ikasleek dioten bezala flipatu egiten dute ze gauza ederra. Nik 60an
jasoteten hezkuntza da, zuk etorkizunerako aldarrikatzen duzun hori. Karikaturizatuaz pixka bat, baina zeratuta. Hortik etorri zen, bai pixka bat Espainian ere antzematen zen premia hori eta legeri garrantzitsuena izango zen 70ekoa, Ley General de Educación deritzona eta hor egin zen hezkuntza derrigorrezkoa, hau da, derrigorrezkoa ikuspegi, eskubideen ikuspegitik guztientzakoa. Pobre, aberats, gizon, emakume. Eta tartean ere ikusi behar dugu alfabetatzea etorri zela, alfabetatze maila txikia zelako, eta garai berean euskal eskoletan ere alfabetatzeari ekin zitzaion gau eskolen bitartez. Gau eskolen bitartez egin zen euskaldungoa alfabetatzea eta euskara galdu zuten belaunaldiek berreuskalduntzea. Gerora sortu zen euskalduntzea eta elkartu ziren ondoren koordinakundea izango zen AEKan, gero akademiak edo botereak zera propioa bideratuko duena. Autonomia estatutuarekin batera 1979an sortzen da sare publikoan euskara ikasteko aukera, legeztatu egiten da beraz, eta zabaldu egiten da, zer gertatzen da, ez zegoela sare publikoan euskara irakatsiko zuen irakaslerik. Eta horrela sortu zen idoneoaren irudia, zala. Euskaraz zekien eta euskara sikiera irakasle titulua ez bazuen ere euskara titulua zeukana, garai bateko euskaltzaindiakoa edo antzerakoak. Eta zentro publikoetara zijoaztenak euskara ikasgai bezala erakustea astean 3 orduz, hizkuntza modernoa irakasten zen bezala. Hoiek bide eman zuten, gerora 82-83 ikasturtean, euskararen arauzkotze legea, normalizazio legea gaur ezagutzen dugun horrekin, bide batez hizkuntza ereduak ezartzeko. Ausarta bere garaian, planteamentua progresiboa zelako, hau da, bakoitzaren jatorriaren arabera A, ben edo den kokatzen zuen abiapuntua, eta guztiak progresiboak ziren. Han abiatzen zena bera pasatzen zen den bukatzeko, ben abiatzen zena dera pasatzen zen den bukatzeko, eta den hasten zena den bukatzen zen. Usteak erdila ustel eta azkenean konpartimentu estanku bilakatu ziren, hainbat elementu zirela medio. Baina horrek ere bere bidea egin zuen eta dagoeneko sare publikoan ere belaunaldi aldaketak etorri ziren, eta bai hortik eta bai ikastoletatik ateratako subjektu euskaldunak dagoeneko gai ziren zeratzeko euskaraz irakasteko eta honela sare publikoa bera ere juntzen euskalduntzen eta modernizatzen. Hurrengo Espainian legerik eraginkorrena izan du zen LOCSE legea 80ean, ikusten duzute 70etik 80ea, eta gaur egun 4 urtetik behin ditugu lege aldaketak. Gaur egunekoa imposiblea da, gaur egunekoa ez da hezkuntza, gaur egunekoa politikarien arteko zalantza. Horrela ez dago hezkuntza antolatzerik, aurreratzen dut beste zipristin bat. 80ekoan hezkuntza eredua aldatu zen, eta pixka bat lehen esan dizuedan hori aurrekari hainbat ez zirena bakarrik euskaldun ona, Europa mailan agertzen zena, hor zeuden eskola destiuak ere bai, Espainia mailan bazeuden ere beste hainbat zera aldarrikapen baita ere hezkuntza ereduen aldaketaren premia horretan, eta hori ekarri zuen LOCSek. Ekarri zuen prozesuetan oinarritzea, ikasleengan zentratzea, balore ez ere hitz egitea, ez soilik edukiez, eta horrek
eredu aldatu zuenez, ekarri zuen berarekin irakaslegoaren prestakuntza sistema oso bat ere egitea. Eta urtetan, egondu zen ere irakasleak prestatzen, eredu berri horretan ezteko, egun egiten ez dena. Urtetan, sortu zen oinarrizko kurrikulumaren institutua ikasmaterial berriak sortzeko, orain egiten ez dena. Hoiek guztiak, eredu hoiek berri hoiek guztiak aplikatzeko. Eta abar. Gerora, zera saltzan, enaiz hartuko, sigla saltzan, loze, lode, loe, lonze, lonloe, hor jarraitzen du. Eta bitartean jarraitzen dugu guk ere, hoiek egokitzen eta saltza horretan aurrera egiten. Saltza horretan aurrera egiten ari garela, aurrera egin baldin badugu, bai sare publikoan, zein pribatuan, zein ikastoletan, egin dugu herrigintzari esker. Egia da lege batzuk egon direla, ezarri direla, baina lege horiek ez dira ezarri, lege horiek egin dira idatzi eta diseinatu, ez dira betearazi. Hau da, hizkuntza ereduak diseinatu ziren, baina ez ziren betearazi, ez ziren aplikatu. Formula izan du zan gurasoek, herriek, elkarteek eskatu behar zutela, eta bilatu behar zituztela nahikoa ikasle, eta gainera ikastetxeak eduki behar zuela irakaslegoa prestatuta emateko, eta orduan baimenduko zan. Beraz, ezarpen hori, eta ezarpen zabal hori, ezarpen hori zabala diot ze hemen ikusten baldin badugu, 82an ereduan 13% ditugu eta 16an 163, bilakaera hori gauzatzen baldin bada, ez da gauzatzen hezkuntza sailetik plangintza bat egiten delako. Izan ere, lanbide heziketa guztia hor daukagu. Batxilergoan ematen den atzerakada hor daukagu. Eta abar, ez dute esango premia bereziak dituztenak, abar, eta abar, eta abar. Hori gauzatzen baldin bada, gauzatzen da, hemen daukagun sigla saldari esker. Direla gurasoak, direla herri ekimenak, direla elkarteak, erakundeak, mota guztietakoak. Sortzen diren ikasmaterial gintzan, aldizkari gintzan, bai irakasleen elkarteak sare publikoan, sare pribatuan, ikastoletan, zesanik ez. Ze hemen aipagarria iruditzen zaitena da, lehen esan badut ere, 1979an Euskararen sarrera denean sare publikoan, irakaslegoaren 5% artean zekien euskaraz. Zekien euskaraz. Ez irakasteko gaita hori beste gauza bat da. Baina aldiz ikusten dugu, dagoeneko sare publikoan bertan, hau da, hor bertan, 7 bakarrik zekien horretan, 2006ra ja dagoeneko 15 zekiela. Hor beraz, badago bai, belaunaldi aldaketa bat, baino ez bakarri. Baita ere, ahalegin ikaragarri bat. Badago euskalduntze masibo bat baita ere irakasleena, eta hor bada, bai gobernuak jartzen dituen baliabideak, iraleak eta sortzen dira hor, eta liberazioak, eta besteak, baino ez bakarrik. Ez bakarrik baita ere badago premia bat, gizarte presio bat, kezka bat, ilusio bat, eta gutxi gora bera hor datuetan agertzen dizuedan hori da populazioa nola zegoen eskolatuta. 83-84 hizkuntza ereduak sortzen diren horretan, gutxi gora bera populazioaren erdia dagoeneko daukagu sare publikoan eta erdia daukagu banatuta sare pribatu eta ikastolatan. Hor aipatu behar dugu, legeetan 83koa dela Euskal Eskola Publikoaren legea,
eta horrek gure herrian eragina handia ekarri zuela. Zergatik, hain zuzen ere, ordura arte hezkuntza sailean 3 sare baldin bat zeuden, aitortutak, zeratutak, estatistiketarako, matrikuletarako eta hau da publiko, pribatu eta ikastola. Lege horrekin batera, sare bat desagerrarazten da dela ikastola. Eta orduan publiko edo pribatu bakarrik existitzen dira. Orduan ikastolak hautatu behar dute publikora joan, pribatura joan. Horrek ematen du tesi oso baterako, ez dut uste oraindikan egin denik, baina noiz bait, ez dakit noiz, beharko litzateke egin. Baina hizkuntza bakarrikan etzen kontua. Diapo batzuk utxik daude, baina besterik ez bada. Herrigintzako kideak sartzeko erabiltzen ditut. Etzen hori bakarrikan kezka, urratsak eman ahala, kezka da, bale? Euskaraz egiten dugu, baina zer egiten dugu, zer da transmititzen duguna, ze eredu da, ze kultura da. Ez algera, asimilazio prozesu batean kolonizatuak ez aldaude, ez algara euskaraz transmititzen ari besteen kultura, ez algera galtzen ari gure erroak zeintzu diren, nondik gatozen noragoa zen zer garen. Eta hortik, asko laburtuta, aipatu nahiko nuke euskal kurrikulumaren prozesuaren edo historiaren bilakaera. Hainbat hildotatik sortzen da, egun bertan ere historia horrean egin izan dugu testuliburuen erakusketak, ikusteko ze eredu kultural transmititzen ari ginen euskaraz, euskal testuliburuen bitartez eta abar, gerora bai sare desberdinen bitartez ere bai, herrian, eragileetan, hitzaldietan, debateetan agertzen zen gaia zen. Eta, egin ziren hainbat apustu eta hoietako bat, izan duzen nolabait ere unibertsitatean ginen batzuen bitartez eta hezkuntza sare desberdinak hemen hor daukazute ikasiko portada bat izan zena, prozesu baten emaitza hor gelditu zena, berezi pristin batzuk badituztena edo ez, baina maila batean hemen daukagu pertsonak aurkeztuko ditut direla batetik ikuskaritza burua, prozesuan partu hartu zuen, dinamika bat sortu genuen. Hemen neonin pixka bat sare publikoaren ordezkari gisa, hemen ezin dugu hau? Xabier gara horri ikastolen ordezkari gisa, eta hemen Aitor Bilbao sare Kristau Eskolen ordezkari gisa. Hemen orduko hezkuntza sailburu guztiak ez dira berdinak, naiz eta gobernu berean egon edo, eta bere hurrengoa bel. Hor, egintzen ekimen horretan, horreiak pasatzen ditut, egintzen ekimen horretan, nolabait ere herri dinamikarak ere sortu zian, sare desberdinetan, ikastetxe desberdinetan, herri desberdinetan eztabaidatu egin ziran, eta nolabait ere dagoeneko etorkizuneko hezkuntza sistema propio batean pentsatzen hasi ginen, amesten hasi ginen, eta onargarria izan zitekeena, baino bateragarria gure asmoekin etorkizuneko Euskal Herrirako nolako hezkuntza eredua nahi behar genuen gure ustez diseinatzen hasi ginen, eta hori jakina kompetentziatan, ez nahi sartuko orain kompetentziak zer diren definitzen, baina gure subjektuek eskolaldia amaitzerakoan izan behar dute gauza komunikatzeko, ikasteko, pentsatzeko, egiteko, ekiteko, elkarrekin bizitzeko, eta nor izateko, burujabe beraz. Eta hori nola gauzatu, alor eta eremuak diseinatu genituen
gai multzoak eta gaiak. Eta horiek ere, derrigorrezko irakaskuntzarako gaita manatu, azaldu eta bar. Bueno, izan duzuen eraginen bat edo beste azken legeetan eta bar, baino ez ziren gauzatu behar bezala, eta premia hori hor jarraitzen du eta hor segitzen dugu. Unibertsitatearen alorra pixka bat lehen sagrariok aurrekariak aipatu ditu eta lehen bizipenak UEU dela eta zerarekin ere, ekairekin ere hitz egin duzute horri buruz, baina nik ez nuen aipatu gabe utzi nahi, herrigintzatik, UEUtik, Euskal Unibertsitateari egin zaion ekarpena eta egiten zaion ekarpena. UEUk gauza asko egiten ditu, baina gutxitan ematen du bere berri, berak egiten duenaren berri. UEU ere euskalduna da, eta lehen zeinek aipatzen zuen, Paskalek aipatzen zuen, norgehiago kazaliak ebageala, baina norbere burua zitzeikia pekatua da. Bale, nehonek hitz egingo dut, ze dagoeneko 72an okerrez banago lehenengo udako ikastarua egintzen ja iparraldian, begira noiztik horrela gaude, hilea urdinduta eta zeratuta, baina gaude. 73an pixka bat ematen zaio forma, 78koa da lehenengo liburua eta esan behar dizuet unibertsitate mailako, euskaraz sortutako ikasmaterialgintza UEUk argitaratu duela eta argitaratzen jarraitzen duela. Portzentualki askoz ere kopuru handiagoan EHUk berak baino jakintza alor guztietan. Historia asko daude, baina horrek ere ematen du beste hainbatetarako. UEUk egia da askorengan bizipen asko utzi dituela, bere garaian ere izan duzen irakasleen prestakuntzarako mintegia, mintza praktika egiteko urte askotan izan du genuen, eta ikastaroak, egun irakasleen prestakuntza, jardunaldiak, graduak eta gradu ondokoak naiz eta unibertsitate izanez lan egiten du akademiarekin eta elkarrekin traola elkarrekin jarraitzen du herrigintza eta egiten batez ere gradu ondokotan, baina ez hori bakarrik, baita ere bigarren mailako irakasleen masterrean, dagoeneko martxan jarri da, urtengoz lehen bukatzen da, online, goi institutua sortuta, EHUrekin elkarlanean. Dagoeneko naiz eta oraindik, lehengo mailak aipatzen zuen bezala, orduko UEUk dagoeneko gizarte aldarrikapena zen Euskal Unibertsitatearen diseinu hori, Elisabetek berak uste dut aipatzen zuela, dagoeneko zirriborratuta zuen, ostean Jose Miguel Barandiaran egitasmoak ere jarraitu zuena zeratzen eta oraindik ere hor daukagun horretan, bitartean ez gera geldik egoten, hori dugu herrigintzak, ez gerala geldik egoten. Eta ekarpenak eginaz, goatzen horretan, ari gera une honetan, bigarren hezkuntzako masterra ematen, bigarren hezkuntzako irakaskuntzan jardunalizateko titulazio guztietako irakasleak online. Berandu nabil, bukatu behar dut, eta hor dituzute esan nahi nizuen UEUn ikaterrestnak, inguma Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basea bakarra, zer du herrigintzako kidea izateak eta nazionala izateak. Elkarren leian dauden akademietako eragile desberdinak, unibertsitate desberdinak, gainditu egiten dituela eta Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basea guztietakoa UEUk eskaintzen duela.
Euskarazko tesi guztiak eskaintzen ditu, ikasmateriala eta abar. Ekarpena itzela eta jarraitu beharko du izaten burujabe ezkera mitartean. Baino, horretaz gainera, burujabe izango garenean ere, etorkizunean, nere ustez behintzat, batetik, puntu berdinean egoteko, gizartea martxan dabil. Gizartea martxan dabil, zinta batean da. Eta puntu berdinean egoteko, ibilian joan behar dugu. Ze gelditzen baldin bagera, gizajo hori bezala hankazgora goatz. Baina ibiltzeak ez du esan nahi aurrera egiten dugunik. Aurrera egiteko behar dugu abanguardia. Eta behar ditugu zapata hoiek, hain gureak diren zapata hoiek, etengabean jantzita eduki. Baina baita burujabe izango garenean ere, gizartekide aktibo izateko, herrigintzak aktibo izan behar du, ezin du desagertu. Beti egon behar du esperimentazioa, abanguardia, ideia berria, kritikotasuna, ekarpenak, esperimentazioak. Beraz, etorkizunean segi behar dugu. Eta norri izango garenean ere bai. Maila desberdinetan. Arrangura Jonek aipatzen zuen desberdinekin. Baino jarraitzu behar dago. Eta zer izango garen, neurri handi batean, guk markatuko dugu zergatik, bestela, eredu totalitarista batean egongo ginateke. Eta eredu totalista horretan ez ginateken horri izango. Eta orain artean nor izaten jarraitu behar jarraitu baldin badugu, bideak gutxienez erakusten diguna da, izaten jarraitzeko ekin egin behar diogula elkarrekin. Eskerrik asko.